Garrantzi handirik gabeko solasa, omen da, esne berriketa. Aspaldi ikasi nion gure bailarako Andre bati. Alperkalaka, txepelizketa, ganorabako jarduna, sustantziarik, pixurik, zuztarrik gabea. Sarrien emakumeen arteko mintzoari deitu izan zaioala. Galdu ere, ostikoz jotako marmitatik esnea parrastan bezala, galdu dira ahotsak ahanzturaren aldapetan behera. Arrasto min horri segika bildu ditut liburu honetako istorioak, han hemengo Andreengana eskean joan da. Bata bestearen atzetik jarrita, paisaia bat osatzen dute, mugimenduz betea. Sentitu egiten da borborra, gure aurreko jendea da, gu geu, urrats bat atzera eginda. Orriotan badira Andre banderak, haizetara fra-fra jartzekoak, eta badira Andre paineluak, etxekoak, barrurakoak, beren burua ondo plegatzen dakitenak. Badira kuleroak labean lehortzen dituzten Andre senyorak eta zuaitzak aizkoraz botatzen dituzten Andre mandoak. 5 urteko hartzainak eta atxo kontrabandistak. Abantekoak eta izuak. Esanekoak eta etxekalteak. Debilak eta fuerteak. Txatxalak eta txorrotxak. Zargastak eta zikin salamandranak. Emakaitzak. Andrekoiak, antzuak, lokak, fosforozko eta merkuriozko Andreak. Bonbilla gorria. Finak 12 urte zeuzkan, gurasoek San Miguel auzoko Kamino ondoko taberna hartu zutenean. Beheko partean, antzeinako kortaren tokian, garaje handi bat zeukan etxeak. Han montatu zuten domeketako erromeria. Barrioko jendea arrimatzen zen. Baita Markinako, Berritxuko, Ondarruko, Elgoibarko eta Azkoitiko gazteak ere. Gelatxo, Mendoza eta Eguren joaten ziren musika jotzera. Finak eskuz margotutako bonbilla gorria pizten zuten orduan, gainean tela jarrita zeukana, eta han barruan etzen egun argirik sartzen. Eskuak sartzen ziren, eta hortzak, eta mingainak. Mostradore txiki baten atzean egoten zen Fina, zoko hartan mugitzen zenari bea, usna, erne. 12 urterako, bazekien nola egiten zuten larrotan, katuek eta txakurrek, ganaduak, astoek, anaiek. Erromeria amaituta, akordatzen da neska guztiak ziztuan hasten zirela etxerantz korrika eta atzetik mutil kuadrilla. Ikusteko omentzen, eizaldi baten modukoa, bidegurutze guztietan mutilak lasterka neskak harrapatu nahian. Eta bueltan, taberna irekita izaten baitzuten goizeko ordu txikiak arte, Finak mutilak ikusten zituen odoletan itzultzen, harrikadak hartuta, maila eginda eta arropak tarratatuta, txakurrek bezala egiten baitzuten borrokan, neskak nork kazan egingo. Eta bide ertzeko garaje hartan, berakatz zopa egiten zen. Eta hauskan egindako mutilei zerbitzatzen zien Finak. Eta ikusten zituen atzera elkar hartuta kubalibreak edaten, zopa jaten, eta barrioko bertsolariari, Hipolitori entzuten. Eta bonbilla margotu zuen neskak, berekiko pentsatzen zuen, ze animalia klase ote zen ura,
ukabilka eta musuka ikusten zuena, argi gorriko domeketan. Alaia Martin eta Miren Artetxe. Alaia, zu izango zara fina. Bonbila gorriz pintatu zuen neska. 13 urte dauzkazu. Eta oraintxe ari dira gizonak eizalditik izultzen, eta ateraien berakat zopa mutilei, esan dizu amak, Mirenek. Ateraien berakat zopa mutilei. Orain 2 urte, orain 2 ordu pasatakoak gogoan. Horrari ziren dantzan borrokan, eta hizketa zoroan. Orain berakat zopa atera, tauek entzun behar doan. Hobe lukete kafe bat hartu, ta etxera azkar joan. Hauek etxean babestu partez, hemen hartzen dute babes. Neska laguntza egin ondoan, zopa plater baten galdez. Zerbitzaiezu burruntzalika, ondeizuela esanez. Ta egiezu irribarre bat, baina zabalegia ez. Nire irripar selektiboak baditu 12 kilate. Ta elementu hauek ez dute horren beste kalitate. Lana gogoa ta iritzia lepo bueltako bikate. Eurek irripar egindakoan beldurra ematen didate. Baina hauxe da domeketako tabernariaren plana. Norberak beti atsegin behar, ta jasan datorren dana. Zuk egintzazu zintzo ta jator, hemen egongo da ama. Gerritik bera heltzen badira etor zaiten nire gana. Hori gertatzen bada betiko ies joango naiz zaldian. Egirik eta zentzurik ez da hauen aho esaldian. Eta gainera guk zaindu behar, zaindu egonda guardian. Zeta gero maiz pixe egiteko tabernako atarian.
Askotan ala egiten dute horren modu tipikoan. Fede haundirik ez dut alaba gizonean mutikoan. Ta urbilegi talizunegi inoiz urbildurikoan. Jakinik beti daukadala ur irakina lapikoan. Ualarekin jotzen zuen. Neba ez zuen sekula santan ukitu. Aizpa txikia ere ez. Baina Maxux noiz nahi berotzen zuen amak ualarekin. Zergatik jo bernazu? Galdetzen zion. Nahi zuen entenditu. Behar zuen konprenitu bere zerk pizten zuen amaren erra. Belauniko jartzen zuen bi besoak gurutze, eskuetan platerak lasta. Baserriko sukaldean izaten zen. Sutegi hartan, non arraskaren ondoan bai baitziren bi leiho, eta bi leihoen artean irratia, eta irratiaren azpian sila zahar bat, eta silan eserita Maxuxen aita. Orduko hartan bezala. Maxux ordu erdi berandu etxeratu zen dantzalditik, eta sukaldean makurrarazi zuen amak. Dinbi danba eman zion ualarekin. Eta sutegi hartan, non arraskaren ondoan bai baitziren bi leiho, eta bi leihoen artean irratia, eta irratiaren azpian sila zahar bat, Maxuxek ikusi zuen, aita negarrez. Baina zahartu zen ama, eta ezin du. 4 urtez lotu zitzaion oheari. Hala topatu zuen Maxuxek bere burua amaren logela berean lotan. Bi gorputz mami bereko, bi gorputz etxai, alboz albo arnaska. Maxuxek ezin zuen begirik bildu. Amaren usainak, tripak nahasten zizkion. Laguntza eskatu zuen eta eman zioten. Gainetik jartzen zain ama, euk jarri behar duen bere gainetik, esaten zioten. Ezin ordea Maxuxek. Beldurra diot. Zaharrak edozer gauza esaten zion apaltzeko, txikitzeko. Sartzen ikusi orduko, zornea ahoan. Horrela alator? Halako batean, Maxux pakea antzesten hasi zen. Ez zeukan pakea antzesten ikasi zuen amaren aurrean. Lurrean etzaten zen eta arnasa hartzen zuen poliki,
Eta tartean, hau da pakia, esaten zuen begiak itxita. Amak iraintzen bazuen esaten zion, bai ama, baina nik barreneko pakia dut, eta zuk ez. Goiz batez, etorri onara, agindu zion zaharrak. Hurbildu zenean, eskua hartu zion. Hain gogor ze eraztunak ezurretan sartu behar zizkiola iruditu baitzitzaion Maxuxi. Eiela jun, eskatu zion. Sinisteko ere. Goizero eskua eskatzen hasi zitzaion ama. Emanan pakia, erregutzen zion. Emanan pakia Maxux. Urtebete irauntzuten hala, eta gero ama hil egin zen. Azkenetan egin zion galdera. Nola egin dun? Miren eta Alaia. Mugak jartzeari buruz, galdetuko dizuet. Entzun berri dugun istorioan, Maxux etzen ualarekin jotzen zuen amari mugarik jartzeko gai. Maxuxen aita ere etzen emazteari mugarik jartzeko gai itxuraz, eta Maxuxaren ama ere etzen bere buruari mugak jartzeko kapaz. Zuek ze harreman daukazue mugekin? Bestei mugak jartzen asmatzen alduzue, eta bestek zuei jarritako mugekin nola moldatzen zarete? Mugatu mugatzaie nor ote zeharo, jartzea kosta izan zait bizitzan luzaro, oraindik ere sarri listuari trago, muga ez dut pasatzen hortan lasainago, beti muga hori baino pixkat atzerago, beti muga hori baino pixkat atzerago. Mugekin harremana ez asko aldatu ba, zerbait egingo aldugu nik baietz ardura, ta heltzen zaidan erako nere barne muga, heltzen diren erako zalantza eta duda, askotan gaindituta izaten dut muga, askotan gaindituta izaten dut muga. Muga den lurreremu horren labainean, makillajea jarriera apainean, gero tripako mina igual ordainean, oreka behar dugu gure mingainean, dantzan jakin behar da muga hoien gainean, dantzan jakin behar da muga hoien gainean.
baina askotan guk geure burua antzi. Dantzan saiatu baina gero zenbat antzi. Buruak baietz baina sabelan hasi. Zeren oraindik ez dut naizta naizen hasi. Urdaileko zuloa entzuten ikasi. Urdaileko zuloa entzuten ikasi. Urdailak zenbat, zulo zenbat zirrikitu. Hor pladurra ipintzen guztiok aditu. Naiz antxietate pixkat igual nabaritu. Noizbait senari segiari obeditu. Ta mugak jartzearren errudun sentitu. Ta mugak jartzearren errudun sentitu. Horregatik gaude maiz horren mugatuta. Sistemaren lau ertzak ondo ulertuta. Ere gaude askotan ainarrapatuta. Emakume izateak maiz hori xeduta. Baietz eta nekea, ezetz eta kulpa. Baietz eta nekea, ezetz eta kulpa. Bihurtu garelako bihotz ez da buru. Zenbat nin izkutatu, zenbat hitz eskudu, baina ezin geroni beti egin budu, aztertu ze harreman ze testu inguru, bestenak errazago onartzen ditugu, bestenak errazago onartzen ditugu. Izan lagun bikote edo bertsolari, izan pixukidetzan parrandan kantari, mugen gainean dantzan denok gara ari, ta bestenarekiko gaude horren adi, muga jartzen diogu geure buruari. Muga jartzen diogu geure buruari. Muga ze politiko edo kulturala. Mugak hautsi idatzi liteke murala. Baina dinean gora gerturatu ala, formula magiko bat ustez badudala, norberaren neurrira lotzea uala, norberaren neurrira lotzea uala. Uala ondo neurtuta ederki prestatu, norbere gerri bueltan ondo antolatu, ebila makiltxoa ederki kokatu, ta behar denerako arnaz asko batu, norberak erabaki noiz nola askatu,
norberak erabaki noiz nola askatu. Behin behar eta gaixotu zen Martina, eta tripako mina handiarekin zegoen ohean. Eutimio senarrak, errukiturik, galdetu zion manzanilla prestatzea nahi altzuen. Baietz Martinak, nahi zuela. Eta hasi zen Eutimio manzanilla preparatzen. Baina, kasoa non zegoen jakinez eta... Martina, kasua non da ba? Galdetu zion, sukaldetik. Eta Martinak... Beko armaiuan. Oetik. Eta Eutimiok manzanilla non zegoen jakinez eta... Martina, eta manzanilla non dao? Sukaldetik. Eta Martinak... Han, eskubiko kajoian. Oetik. Eta Eutimiok zenbat ur bota jakinez eta... Martina, ta zenbat ur? Galdetu zion, sukaldetik. Ta Martinak, bi basoka, Eutimio, oetik. Baina Eutimiok beste duda bat izan eta... Martina, ta zenbat lore? Galdetu zion, sukaldetik. Eta jeiki zen Martina, eta preparatu zuen berak manzanilla. Alaia. Alaia, entzun berri dugu nolakoak ziren gauzak Martinaren eta Eutimioren etxean, eta nik 3 argazki eskatuko izkizut. Lehenengoa, zure aitona monen belaunaldikoa. Bigarrena, gurasoen belaunaldikoa. Eta 3. zeure belaunaldikoa, edo etxekoa, edo nahi duzun moduan hartu. Nola dibujatuko zen izkiguke, 3 garai, 3 etxe, 3 sukalde jira, eta jira horretan andra gizonak. Egin dezagun jauzi bat, iragana den batxera, orduko belaunaldien jatorrizko akatxera, aitona ta amona mailan, aitona ongi ase da, amona soili joan zen sukaldaritza klasera. Elkar asko maite zuten, etxeko andre kaxera, naiz biak ibiltzen ziren, oinez elkarren antzera. Naiz biak ibiltzen ziren, oinez elkarren antzera, amona beti altxatzen zen, urbaso batek hartzera.
Guraso belaunaldia harrapatzen du zezenak, naiz pixka deskarrilatu, lehengo rolta lanen trenak, ez ziren asko aldatu lan banak eta sistemak, amak jaso eta aitak, kozinatu gure penak. Zerbait aurreratu zuten, baina maiz aurrerapenak, pixkat feminista gozen, ala erabaki zenak. Pixkat feminista gozen, ala erabaki zenak, baina ez zituen ikasi nire gelakoen izenak. Ta gaur egun da galdera, nola egin arrapostu, mila lan txiki etxean, bakoitzak bere lanpostu, nork piztu bero gailua, ta liskar guztiak oztu. Nola ez izer bazkaldu, behar litzake adostu. Guk krokis bat badaukagu, bizitzaren Tetrix joku, baina oraindik ez daki, naizta odola izoztu. Baina oraindik ez daki, naizta odola izoztu. Paperak noiz entregatu, ta azkazalak noiz moztu.
Arantxak guardasola nahi zuen, euritan aterkipean ibiltzeko. Harekin egiten zuen amets, hain iruditzen zitzaion elegantea. Pelikuletako aktoresak bezala ibiliko zela pentsatzen zuen. Euritako berde handi baten giderrari helduta, dotore asko, Zarauzko kale nagusian. Baina amak guardasolik ekartzen ez. Gabardinarekin moldatzea aiz, esaten zion. Nola gutiziatzen zuen Arantxak aterki ederrura. Urtero eskatzen zien erregeei, baina haiek ere ekartzen ez. Eta gajoa, euri egunetan, sukaldetik burruntzali handia hartu eta irteten omentzen balkoira. Eta ordu bete ere egoten omentzen euripean, burruntzaliari buru gainean helduta, kalera begira. Sartuko alaiz barura! Marrua, amak, baina tap, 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 guardasolaren azpian gelditzen zen Arantxa, euri usainean. Zuek biok herri bereko bi andre zarete. Bizitza guztian etxaituta bizi izan zaretenak. Inork ez daki, ze gertatu zitzaizuen, zehazki, baina ez diozue hamarkadetan elkarri hitzik egin. Eta elkarren aldamenetik pasatakoan ere begirada apartatu izan duzue beti. Kontua da zahartu egin zaretela. Eta senideek sartu zaituztetela erresidentzia berean. Eta gaur zaindariek zuen gurpildun aulkiak jarri dituzte leiho baten aurrean. Eta kanpoan euria ari du zarra-zarra, eta hortxe zaudete biok, isilik, euriari begira, euri usainean. Hementxe gaude biok, leihora deslaizo, gure siloi ta leio, kortina ta maitxo. Biak jaza harturik, biak erdi gaixo. Benga, etxi dezagun, jepe alaiak kaixo. Benga, etxi dezagun, jepe alaiak kaixo. Zu hasi zara hizketan dena dut botere, ignoratze lanetan hain gabiltza trebe. Orain izan gintezke elkarren titere, naiz kosta reflejotik begiratzen ere, naiz kosta reflejotik begiratzen ere. Ai amorrua duzu,
nik ere horretarako badut motiboa, baina ikusite hemengo jendeak giroa, zu ignoratzea ez da ja hain divertidoa, zu ignoratzea ez da ja hain divertidoa. Haserre batentzako asko da betia, paketu gintezketa bota konfetia, baina onar ezazu utzi antzerkia, zuk lapurtu zenuen ere aterkia, zuk lapurtu zenuen nere aterkia. Ez duzu izan beharrik, hain espresiboa, gaztetan nuen berez, kriston presioa. Naiz argitzeko dudan orain desioa, ze hori izango da, zure bersioa, ze hori izango da, zure bersioa. Behar bada ez ginen betirako jaio, eta azken urtetan jokatu behar jaio. Igual arrazoi duzu berazea arraio, haserreari xira jarri behar zaio, haserreari xira jarri behar zaio. Nolan gauden ordea, gaur gure atakan, hitz egintzazu xalo pititin patatan. Ze burruntzali batek aterkien faltan, haserre izan gaitu lau hamarkadatan, haserre izan gaitu lau hamarkadatan. Arrazoi duzu miren, eta zuk bai jakin, ez dezagun bihurtu geroa ondakin. Naiz erdia erori taizterrak irakin, topa egingo aldugu kafesnearekin, topa egingo aldugu kafesnearekin. Naiz da ez nizuken nahi, kafesnerik uka badaukat plano bat, ondo pentsatuta, zatoz nerekin, besotik helduta, tagoazen kanpora, euriari duta, tagoazen kanpora, euriari duta. Mari Fruizkoa, Larrabetzu Arrentzat. Mari Friz.
andre bat bere epokarako librea eta modernea. Lotxabarik kontatzen eizuen gizonarekin txitean pitean joaten zela Bilbora, eta behin urien gizona bidaltzen zuela bere behartzuek eiten. Eta bitartean, bera sano pozik entretenitzen zela dendetan. Kasik hobeto esaten eizuen. Nik ganera guapo ipinten dut eta doala. Dena delako portalera sartzen zen ba, Marifrisen gizona beste andre batzuekin narrutan eta behitu zelako tranquilidadea esaten eizuen Marifrisek. Beharrak eginda bueltatzen eiziren larrabetzura eta ez batari, ez besteari, ez eizitzaion igartzen kapitalerako osteratxoaren bat ere damurik. Miren, zuzara emakume konservadore bat. Emakume konservadore bat tatxarik gabea. Eta egiten duela, beti senarra defendatzen duzuna. Kontua da, hotxa dabilela. Hotxa dabilela neskak, hotxa dabilela festa, hotxa dabilela dirua. Zuk ez duzu ezer sinisten. Kalera zoaz, eta ispiluaren aurrean ari zara makilatzen. Jendeak asko hitz egiten du, suelto ala jaina. Bati lengoan ia erdibitu nion kalean Espainia. Ta esan nion kabitzen zaizun lekuan sartu mingaina. Zeren borrokan hasten bagara, zuetzara ez niaina. Baina oroitu nintzen orduan, ez da oroitzapen bikaina. Nere senarra larun batetan ateratzen dela baina. Bueltan dakarren hori ez dela nere perfume usaina. Larai, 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 nere perfume usaina. Ta jai goizetan horregoten da, mezetarako loga
bakarrik utzi joan zaitezu, oe burutik hor galdez. Eta ni berriz perfume usain, hori hartuta gora galez. Izar artean uzten dut eta kalean hartzen dut babes. Jendea ikusi espaloietan eta aldatzen naiz aldez. Nere buruan, nere ideietan, barrurantz hartzen dut babes. Neskazalea izango da bai, bai baina puteroa ez. Larai, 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 bai baina puteroa ez. Eskaparate honekin hemen diskutituaz noala. Iruditzen zait nere senarra ez dela normala. Naizta gizonak hankatartean duen behar naturala. Zergatik jasan behar nituzke bere kritikak aibala. Beraz barruan senti dezaket protestarako ala. Etxera joan ta esango diot dena dakidala. Ta egin dezala nahi duena baina isilik egin dezala. Larai, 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 isilik egin dezala. Plazida Intxausti hil zenerako, haren biloba amondua zegoen, eta alabak bazituen 80 urte. 100 kunplitu zituenean, omenaldia egin zioten Garinen. Hurrengo urtean, 101 bete zituen Plazidak. Eta hurrengoan, 102, 103, 104, eta ez zuen ematen hilko zenik. Plazidak antxe jarraitzen zuen bere baserri jiran lanean, oinetan abarkak eta lepoan tokila. Baratze txiki bat zeukan, hortensiak ataurrean. Behiak jetzi eta esne berriarekin egiten zuen goizero kafesnea. 33 urterekin senarra galdu zuenetik, 7 hamarkada zeramatzan alargun. Gizonarekin akordatzean altzara, galdetzen zioten. Bai, egunero, tristia zan, erantzuten zuen. 105 urte bete zituen, 106. Hemen txenago, azitarako utzila edo. Haren seme alaben adineko denak arren bazka ziren ordurako, baina Plazida hiltzen ez. 107, 108, 109 hartu zituen. Jainkua nerekin aztu da? Denak sailean hiltzen eta bera bizirik. 111 urte hartu zituen. Hiltzen gauean familiarekin afaldu zuen. Oherakoan esan zien, bihar igual enauzu ikusiko. Goizean, pronto topatu zuten ohean. Soineko txukuna eta galtzerdi berriak, soinean,
belarritakoak dizdiz eta ilea apain, ezpainak gorri eta eskuak trepa gainean lotuta, hilik. Zapatak bakarrik falta zitzaizkion. Kuarto ilunean, kasik entzun egiten omen zen Plazidaren azken pentsamentua. Bazan garaia. Eta poliki, oinetakoak jantzi zizkioten. Horri biok, Miren eta Alaia. Miren, zu izango zara Plazida. 111 urte dauzkazu, baina heriotza ez dator. Gaur gauean, ohean etzanda zaudela, tirrik entzun duzu, atea zabaltzen, eta paparra libratu zaizu, pixka bat, azkenean, pentsatu duzu bazan garaia. Baina ez da bera. Ez da zuk uste zenuena. Hortxe azaldu zaizu ohe ondoan, masailak bero-bero zure eren iloba. Zure alabaren, alaba, Alaia. Ta esan dizu, amona, egin dezaketlo zurekin, hiltzeko beldurra sartu zait. Beraz ume daukazu, hiltzeko ikara, etor zaitez etorri, nere besotara, arrazoi zeikusitan nire azken bolada, zu hiltzean hiltzea baino probablegoa da, zu hiltzean hiltzea baino probableagoa da. Jainkoaren patua ez duzu epaitzen, erion sega hortan etzara labaintzen, ohe hontan sartu naiz eta zuni zaintzen, esandakoaken hau gehiegi lasaitzen, esandakoaken hau gehiegi lasaitzen. Aizure pijamatxo eta zure niki, zuk gogo bat ez duzu, eta berriz nik bi, erio etortzen bada lasailen naiz txiki, esan dezaket zure hizkuntzan da nipri, esan dezaket zure hizkuntzan da nipri. Nik nahiago dut jarri gainetik izara, zuk presiditu zazu hiltzeko hila da, eskuak zimur, enborren gisara, esaidazu egia zuaitz bat alzara, esaidazu egia zuaitz bat altzara. Lurrontan sustraituta aspalditik nago, hiltzeko esperantzak ere ja akabo,
zuaitz bat izatea ez zait hain arraro, aspaldi nire ala sinestuta nago, aspaldi nire ala sinestuta nago. Mila urte biziko baitzara behar ba, tanik hain txiki baina sabelean karga, zu supertximeleta tani mini larba, egin labur pentso bat nola bizi behar da, egin labur pentso bat nola bizi behar da. Plazida izena daukat, ez da izen baldarra, pentsazazu Dolores ondoan kaskarra, bizitzeko izen bat da behar den bakarra, eta ume alaia ez da horren txarra, eta ume alaia ez da horren txarra. Itzoiek bazeukaten nahikoa azukre, loak harrapatuko nau goxota kutre, ume alaia omen naiz adinaren truke, Birramona alaia bihurtu nahi nuke, Birramona alaia bihurtu nahi nuke. Betetzen badituzu nire urte erdiak, gozatuz bizi batek dauzkan alderdiak, ondota etortzen bada, gaur gaudela biak, arnasa eteten bazait zuk itxi begiak, arnasa eteten bazait zuk itxi begiak. Keba ez da nire lana zuri laguntzea, bakarrik zeharkatu bide gurutzea, oraintxe atera zait arrausi luzea, gaur zu izango zara nire pelutxea, gaur zu izango zara nire pelutxea. Alargunaren autoa. Marije zen aguazila, eta senarra zuen taxista. Biek bazuten ofizioa eta dirua kontu bakarrean. Umeak koskortu zitzaizkienean, Marijek auto bat erostea pentsatu zuen bere kaxa ibiltzeko. Esan zion, Pedro, bihar dut kotxia erosi. Eta senarra,
Oskarteliako dirutik ez duzu hartuko. Ondoko egunean, Marije Aguaztila udaletxepean bere buruarekin murmurika ari zela, Bilbao Bizkaiako Lope pasa omen zen kontzejupetik. Zer duzu bakarrik hizketan? Eta Marijek kontatu zion senarrak ez zio da uzten, kotxea erosten. Etorri bankura bihar 8:00 esan zion Lopek. Biharamunean antzen Marije 8:00 janko. Emanazu karneta, esan zion bankeroak. Atera zuen fotokopia eta C. Kasada jartzen zuen tokian, jarri zuen V. Iuda. Marije isilik. Papera Bilboko Banko Zentralera bidali zuen eta handik 2 egunera 250.000 pezetako prestamoa egin zion. Hortxe duzu. Rau erosi zuen Marijek Dian 6 deskapotablea. Etxe aurrean aparkatu zuen eta inularrean senarra ailegatu zenean esan zion. Ateri lehiora, horko kotxe urdin hori neria da, tori kartila, ez dut ikutu. Eta Marijek ez zion esan, zakarra nondik giratu zuen eta ez zion kontatu, alargundua zenik ere. Ez beste kartila bat ireki zuenik, pixkanaka loditzen joango zena senarraren isilean. Beretzat gorde zuen, Dian 6 kapota zabalik gidatzean sentitzen den frafra hori, askatasunaren ainantzekoa. Kapota zabaltzeko ordua heldu da. Fra hori etortzean nahi nuke burura. Bakoitza gidabeza alduen modura. Senarra ez dadila izan geure muga. Zehala izatekotan hobea largunduta. Gutxitan bankeroak ola lagunduta. Ube jarrita horrek ez erru ez kulpa. Frenoa beti behar da pixkat soltatuta. Enbragea beti dain erlatiboa. Zapaltzeko askotan dugu motiboa. Beti dugu soberan freno likidoa. Azeleratu eta handian tiroa. Gainera erosi zuen deskapotablea. Ez zitzaion kruzatu batere kablea. Emakume askea eta lotxagabea. Berea izan da beti herriko kalea. Ez bakarrik sukalde edota etxea. Batzutan hainberoa, bestetan ezea. Erdiraino lotuta eraman jertxea. Ta babarrunez lepo bazpare heltzea. Ta gu gure etxean nola gobernatu. Egin naita ezinak sarri naupenatu. Nerea hankaz gora dago ta barkatu. Beti ez dugu kantatzen hemen bezain altu. Baina saiatzen gara frafa ibiltzen gu. Batzutan beldur pixkat ere ematen du. Eskerrak badaukagu nahikoa sostengu. Enizuke nahi zuri meriturik kendu. Ze malabarista da askotan alaia. Malabarismorako da gure garaia. Alduena egitea da betiko naia. Beti egiten dugu aldugun bidaia. Eta aldugunean libre arnasteko. Uala askatuta asko zazobeto. Bonbilatxo bat hartuz gorriz marrazteko. Ondo egin
aski da eta ez perfecto. Batzutan nahikoa da erdi ondo ere. Mediokritate hortan ez gabiltza trebe. Nik horretan txedaukat banai beste fede. Akatsaren aukerak du aski botere. Hemen aritu gara hain metaforiko. Metaforari eutxi nahi nioke tinko. Hauek entzun nahi dute pintxota zurito. Egia da askotan aiztoa hobiko. Beraz esan egi bat orain konkretua. Atzeko bi hauetan bada talentua. Uxu eta morante ze errespetua. Laister jarriko zaie hauei debekua. Izatearren horren onak ta gordinak. Guk ere naizta egin gure aleginak. Sortu dituzte barre zein negar zotinak. Ta girorako berriz zetestu sorginak. Ze hemen ez daudenak ere asko dira. Baina estriminetik pare bat begira. 111 hori ere goitik tira. Baten batek esango du behingoz aski da. Baina aste artea da parranda eguna. Itxointzazu gutxinez alaia osteguna. Nik ez dut sentitu nahi berriz erruduna. Baedan zerbeza ta igon dadila lurruna. Hortarako ezin da etengabe jardun. Bukatzeko ordua dugula demagun. Naizta begira izan horren beste lagun. Hauek txalondi batez agurtu ditzagun. Eskerrik asko danoi. Orain arteko istorioak izan dira gaur kontatuko ditugunak. Badira gehiago, inork nahiko balu ekarri ditugu ale batzuk, anatzean daude, liburuak, baina ganoraz aurkeztuko ditut, nerekin holtzan aritu direnak orain arte ipuinen magia ez hausteko ez dugu egin. Baina txalo, bero bat, mesedez, Miren Artetxe eta Alaia Martinentzat. Eta istorio bakoitzari soinuzko trajea josten dion Iban Urizar Amoranterentzat beste bat. Normalean bertso saioak bertsolarien agurrarekin amaitzen dira, baina gaurko honetan agurra Ibanek kantatuko du, hauxe da esnetarako kumbia. Eskerrik asko. Badira bai Andre Bandera, aizetan libre fra ipintzekua, plegatzen diren antratxo pañelua, txintxua gaiztuak eta embustera, tatitiritera, baditxaratxera, Andra izuak eta bantekua, Andra señora culero gabekua, Andra pastela
zopa. Txatxala txorro txakantzuak taloka, eta drama soka, eta drama askota. Beruak abizia larguna, inbidio zatan lagunen laguna. Andra bebilaka, andra morrozkua, fosforoskuak eta merkurioskua, eta betoskua, eta arrozkua. Baterde bilakarruan parte txarrekua, ez batekuak eta ez bestekuak. Jose paketa barrazaketa, andra tamborrak eta andra trompeta, eta andra profeta.